Bikin hasi horretik igual motx-motx azalduko izuet biolur zer dan. Biolur, nekazaritza ekologikoa bultzatzea helburuan elkarte bada. 2023an justu 30 urte bete zituen. Ekoizle batzuk beste eredua bilatu nahian elkartzen hasi zian. Eta nekazaritza ekologikoa Holandan eta nola egiten zuten ikastea joan zian. Eta hortik sortu zen elkartia, eta momentu baten erabaki zen ekoizleez gain, herritarrak ere parte hartu bat zuten. Gaur egun 350 bazkidera hortxe iristen ere, eta erdiak edo ekoizleak dira, eta beste erdia herritarrak, eta gero elkarteren bat, edo kontsumo elkarteren bat, ere badago kide zen. Bere helburuetako bat edo beharretako bat bai da ekoizleei egunerokotasunean lagundu, zartarako lantaldeetan antolatzera, badaude baratzainak, frutasainak, abeltzainak, denak batera daude, eta okinak. Ekoizpenean esango genuke laguntzen da, eta gero nekazaritza ekologikoan divulgazioan eta komertzializazioan, merkatuak antolatzen diogudan ziar, baina da pixka komertzializazio eta divulgazioko lan desberdinak egiten dira, eta gero proiektu zehatzak. Orduan, biolurren bilakaren ondorioz, heldu ginen puntu batera, Mirenek esan duen bezala, baratzain berriak, eta orokorrean, baserritar berriak instalatzeko releboa entzuko zenuten, ez da? Lehenengo sektorearen releboa ez dagoela bermatua eta oso, egoera larrian dagoela. Eta duina horren ari da etorri izan. Pixka bat ikusi, zerk baldintzatzen duen gazte batek baratzetik bizi nahi izatea eta ezin izatea, ez? Baina orokorrian, mahai gainean daukagu arazo portuetako bat, ez bakarrik nekazaritza ekologikoan, da sektorean orokorra, da erreleboaren gaia. Eta beste gauza bat ikusten genuena da, erreleboaren gai hortan, nekazaritza ekologikora hurbiltzen diren gazte asko ez direla baserriko semea da, eta ez daukaten lur. Orduan, lurrak topatzeko, lur egokiak topatzeko arazoa bastante handia dela. Eta, etorri zitzaigun, milioi erosteko aukera hau. Eta, gure asmoa ezen minutik inora erostea, sortu izan aukera, beraien baserrian norbait instalatzeko aukera, eta baserri hori etxebizitza bi zeuzkan. Orduan, bi etxebizitza beraien lurrekin, bakoitza bere lurrekin izan. Guk nahi genuen alokatu urte batzuetan, eta ikusian, benetan, aukera genukan norbait instalatzeko erreleboa emateko. Esan dituan bi helburu horiek betetzeko alde batetik lur hori babesteko, nekazal lurra bezala erabiltzeko, eta beste alde batetik errelebo bat ematea eta norbait instalatzean. Baina esan ziguten alokatzea ez zutela nahi. Nati amizidan handra oso nagusia dela, eta ez zutela zan. Familiak nizuela zan. Orduan, hor dago. Eta, ikusten genuen, gure bi helburu horiek betetzeko proiektu potolo samarra zala, baina beharrezkoa zala heltzea, eta erabaki genuen aurrera egitea. Duela urte bete gutxi gora bera orain, batzar nagusi berezi bat izan, biolurrentzako oso erronka handia da, oso elkarte txikia da biolur, eta hori izaten ari da gure erronka nagusiena, ez? Aliantzak sortu, eragile diferenteak barneatu ez bakarrik lehen sektorekoak, garelako nahiko endogamikoa, beti gaude gure artean lehen sektoretik ez diartetzen askotan gauza. Orduan erronka zan kanporatara, gizarteratzea, herrietan nasatzea, problematik hasi daukagun, eta denon artean baserria erostea eta errelebo ematea. Crowdfundinak funtzionatzen du kreditu txartelaz, eta batzuk esatzen dut, nik ez daka kreditu txartelik. Gero badago ere kontu korronte bat zuzenian egiteko aportazioa, atera genituen laguntzak deitzen diogunak. Hori da, atera genitula horri markatzaile bat, kuaderno bat, eta platerak edo tazak. Egia da, hieria opari bezala, 10, 50 eta euroko baitzeri begira. Eta gero, gure helburuen artean zegoen piztea, gizartearengan piztea kontzientzia hori, ez? Jaten dugu, zer jaten gabi, zer jango dugu, ez?